Orain, ondo legoke, kirol pixka bat egitea platz. Gehio! Gehio! Eta hori da, arazoa, guk ez daukagula aparteko borondateri gori dela eta deitu diegu hemen inguruko kirol monitore honenari. Zelanga potruz, ondo? Ondo, ondo, amen. Etxin sartute. Fit Life alako ekitaldi berezi batzuk ere antolatzen ari zarela, ez da zer da hori? Bai, askan ire gueri gerungaitxu horretara, eta nik uste gelditxuko gala... Gero kalera urtet duenin be formato hori, ze jenti guztora dabil, askani norduzkan baldozu enterna, zeure itxin eta tramankulu gabe. Eta eguri gerungatxu ba, pantai honen bidez, grabaketa bat zuzen izan bat zango duen, eta ba, unda piku pertsona, berre unda, jure unda piko eta hor gabiz, eta nahiko hartxute bai, horrekin. Ez zio, bagar hori superatu inberdeu. Horre, hemen hiru gare, antxon, zu, eta ni. Baina, hirurok, eta Euskal Herri osok batea, kirola ingo deu, ointxe bertan, nigo zesate. Bai, nire txipres. Bat izango, alaro eta marrao, eta nipi ni esko. Dale egituko da, belaunak injontra. Bea, marrpiz. Vale? Vale, ez eskipin, eta, bifens? Hori, eskipin, ingelesi ez doi gabe. Gertu? Bega! Gertu, ba! Bat, iru, lau, bost, tei, zazpi, sorti, dati, amar! Vale? Ondo mutiak, bigarren ariketi beroketan tako, gehi Euskal Herri guztien ikusten da zen horretako, hainkak zarratu, hori da, alto zabaldu zuen. Gale, gane, gertu gertu. Alto eta itxi, hori da. Jo, gertu gertu zabaldu. Ba, ba, guazen, amarre, ba, i, i, ba, bo, te, tortzi, gertzi, amaz. Ondo! Hau da nontzako dengo dendun, iru lau bidar bakoitza, amarreko seri batzuk. Eskuk zabaldu. Kaxa bat eusten nago gaina modu, fuerte. Hore kaxa? Piston pixueko horrekaxik. Hori da, bizkarra zuze eta bertatik gora. Venga! Ba, vale. Venga, gora. Igon, da hon, suabe astilo, eh? Ba, bi, bi, lau, bost, ikutu. Agora, txon! A ver, izagora! Jo, no se ondo! Bak, berantz, bat, bi, liru, lau, bo! Bigarren ariketa! Bigarrena! Ipini esku, txillo horrein kolpetxe. Hori da, hainkak sarratu, aurreratu apur bat, hainkak aurreratu, zip, zeitzen gago nahi. Barra eta bat bora. Hau, tiritzen zantzakoa, hola, ez? Eta, iruro goixan, ba iruro batera ezue, ezue, bat, bi, iru, lau, bost, fuerte gora, bat. Bat, bi, iru, lau, bost, gora. Ariketa balkoitza, bost errepikapen, da balkoitzien, amar bidat. Gero, Bizenz, badago beste ariketa bat, joan mik eta biok orain egin gerezakena, eta Bizenzi, txalo jotzea, baina oso modu fitean. Hori da. Txukun! Txukun! Bizenz! Ezkerrik asko! Gau, patxuek, mutiek! Txukunik! Bizenz!